oain Gobierno Basko eta el Basque Culinary Center sartu die Tolosako ayuntamentukin, eta hala komunikazio aldeti mundu guztira gehiago zehatzeko, eta lehenagokoa bastante ikusi ez egon, eta oain berritu egin du, oain kanbiatu fetxak, konstituzioko jaietan ez du egingo, eta oain dana onutza zehatu da, eta komunikabideetan eta oso ondo jarraitu gea denok, eta ondo hartu due, eta uste dut fundamentala eta importantea izango dela emisio hau dara. Parrillero hemen Tolosako, lana ingo deuna, Casa Julián gurea eta Casa Nicolás, gu gare Alejandro Goya idie emango deu, erreko deu, eta Nicolasek Jose Cordonek ekarri duen behia 70 kuraziokin. Eta hori ikusiko dugu, guk egingo dugu gure estilora, Tolosan egiten den estilora, eta eak han egiten duen bezala Nikolasek ez dakit nola ingo duen. Eta gero, Euskaldekoa da, zaldua, erretegi daukena, eta horrek ekarri du behile, simental raza, eta nik ikusi dut eta oso ona zegoen, eta bere estilora beak egingo du. Eta gero egingo du, dena lehendabizi egingo du, ez dakit zeinetarako da, Jose Cordon eta gu bigarren aldin, eta gero bestea gehitzen dana, 3. aldiz. Eta jende danak jango du eta probatuko du, bereziko 3 teknika diferentek erretzen eta kalidadea aragina. Egia esan aurten izango pixkat, diferente, aldrebes, nahizuna esan, baina egia esan, Tolosantzako eta bintzat guretzako bai oso onuragarri izango zatik azkenen. Elkartzea hemen, mundu notako parriok iaia garrantzitsuenetarikoak, Capricho, Jose Gordon, Zaldua, Jane Hanhastel, da gero txureta Tolosako parrillerok, ez? Orduan, pixkat ingo dena da, pixkat esplikatu jendeari, ze motatako teknika dauzken, ze motateko eragia dauzken. Orduan, pixka jendea ikusiko du, degustazio antzeko bat izangoa. Orduan, uste netzako izango dela egun oso politia. Pertsonak uste momentuz dihoaztela 200, hortikan inguru, hasi que printzipioz ingo duna da pixkat degustazio bat, orduan izango dena da pixkat parrillero bakoitzak emango du bere busketa pertsona bategi, orduan bingo duna, bakoitzak bere, analizatuko pixkat bakoitzan bere teknikak, bere ze puntxo dauken, zez, da konparazio azkenen da, ez? Orduan hori gutzako politia da, eta jendea netzako hau da aukera bat parega, ja. Ia esan nire lagun batzuk esate zaten, guandela gutxi esate zaten, zeatik hemen Tolosan, ez? Da esplikatze gien, Tolosa hemen hasi zala dena, ez? Orduan, pixkate gure garrantzia baren marin bardeu, gure sentimendu hori jarrin bardeu gure maien, da, abertzen muz joan.